Osea, gauza bat argitu beharrean gaude. Izan ere, beti egutegiari begira gaudenean baditugu 2, 3, 4 egun gorriz markatuta inauteriekin harremanetan daudenak, baina urtero aldatzen dira egun horiek. Zergatik? Aldatzen dira, ilargiaren arabera antolatuta dagoen egutegi bat dalako. Eta austerre egunaren arabera jartzen direlako, urte batetik bestera. Austerre, austerre zer da? Hemen esplikatu nahi, zenik izakite zer. Urtarrila, adibidez. Austerre? Ondo hasila, oso ondo hasila. Bai, otsailera. Vale. Austerre eguna izango litzateke martxoak 2 gure kasuan. Vale. Eta austerre eguna kalkulatzen da erramu igandetik atzera 40 egun kontatuta. Zer da erramu igandea? Erramu igandea, bai. Erramu igandea da udaberriko lehenengo ilargi betea markatzen duen igandearen aurreko igandea. Ilargi bete hori da Pasko igandea. Ah, bale. Eta horren arabera markatzen da erramu igandea, eta erramu igandearetik atzera eginda 40 egunetara iristen gera austerre egunera. Beti asteazkena da. Beti asteazkena da, bai. Eta aurtengoak noiz ospatuko dira? Pues aurten, otsailak 24arekin ostegun gizena. Ah, bale. Bai? Austerre egunaren baino lehenagoko egunetan pilatzen dira inauterietako ospakizun gehienak. Tartean, ostegun gizena. Jada galduta ditugun ohiturak badira ere, badakizue ostegun gizena bezain garrantzitsuak zirela horren aurreko biak ere? 2 ostegun lehenago, gizakunde egunez, gizonak emakumeak tentatzera ateratzen ziren. Eta horren aurreko ostegunean berriz, emakunde eguna izaten zen. Eta egun horretan, noski, emakumeak irteten ziren, gizonak xaxatzera. Eta inauteriek ze ezaugarri berezi dituzte bertze besta batzuekin konparatuta? Bueno, lehenik eta behin, neguko festak dira, eta udako festekin alderatuta, askoz gehiago balio dute komunitatea trinkotzeko, herria zeinek osatzen duen jakiteko. Guztietan ikusten duguna da, herriko gazteak direla hori festa hori eramaten dutenak, edo antolatzen dutenak eta gozatzen dutenak, nagusiki. Garai batean, gazteek antolatzen zuten, etxez etxeko bisita horietan, argi geratzen da zeintzuk diren herritarrak, zeintzuk dauden implikatuta herrian, belaunaldi desberdinetakoak elkar ezagutzen dute. Gure herrian bezala, herri txikietan, zaldibin, danak fitxatuta daude, zar da gazte. Hola txela, bai.